Hau, ze izan da. Ikaragarria. Oendik ere unkituta nago. Ojo gazteekin, Hauek indartxu datoz. Gehien gustatzen zaidan, hola, orokorrean, Iker Zubeldiren txispa, honintzain beitearen kolpea, Uxue Alberdiren diskurtsoa, Jon Maiaren poetika, Mendiluzeren etorria, eta bueno, Maialen. Bertsolaritza ez da tradizio hil bat, Aspaldi hasi zen beste diziplina batzukin horrela fusionatzen, gaur egun badaude adibidez bertso musikatuak, ez? Bi gazte hiritarren zutea baserriko amona baten paperean Blowing in the Wind doinuan, baldago hori baino nasketa beresgarriagorik. Hori hementxe ikusi nuen, Gaur egungo bertsolaiak intelektual batzu dira. Euskal gizartearen iritzi sortzaileak dira. Herri honetan egia esateuten iaie bakarrak bertsolaiak dira. Miresgarria da ze lan iten duten milaka eta milaka bertsozale bolondrez horiek, lan ikusezin hori. Eta gero ja, bertso eskolena horrek ez dauka hitzik. Gaur egun dira Tafaiatik Lusoraino belaunaldi berriak alduntzen ari dira. Nazio kontzientzia hartu nuen bertsoari esker. Adibidez, joaten zara Xilabara eta ze kantaera ederra, ez? Edo Arabako finalean adibidez, hori, bai bakizu, ez? Ze polita den, ikustea nola trinkotzen den komunitate bat, bertsoari esker, ez? Horreati bakarri merezi du. Eta bekeko aia... Beste gauza bat, txapeldunaren izena esaten duten une horretan sentitzen dezuna, gorputza dakazu dardarka. Olloi purdia. Hemen herri bat dago, zutik. Ize bailtzego aste honetan, eta bertso bat prestatuko dut hiletarako.